Igandean Gabiriko errezil sagar eta baserriko produktuen azoka izango dute beste urte batez. Azokaz gain lehia ere egongo da Gabirian. 10etan irekiera emango diote errezil sagar lehiaketari eta ondoren membrillo lehiaketari. Berezitasun batez ere beak duen gaitasuna, erabilera askotarako balio du, hasteko eta behin maiko sagar bada, jan sagar bat, gazia den heinean asko gustatzen den sagar bat, gero sagardo gehiek ere estimatzen dute sagardoa egiteko. Baita ere konsumitzaileek asko estimatzen dute, ikusi besterik dago, ez gure garai batetik datorren sagarra estimo gure gurasoengatik ikusi dugu plazetan harrapazka eramaten zuten eta gaur ere estimuri mantentzen da, ez. Urtero bezala hori izango dugu alde batetik sagar errezilen lehiaketa eta noski urtero bezala izango dugu membrillo lehiaketea edo goxo lehiaketea. Hor behatzin bat baserri daude, eta gero beti bezala esti lehiaketare izango dugu. Eta azokaren ustez momentuetan 12 bat posture badaude, osea, nire ustez helburu ontzat emango dugu aurten behintzat. Alde batetik nik uste herrigintzako oso garrantzitsu dela, egun batez jartzen dalako Gabiri, Goierriko erdigune bihurtzen dalako, azoka honen aitzakin, eta beste alde batetik udalantzako ere oso garrantzitsu da gure ustez, erakusteko lehenengo sektorekiko eta herrigintzan eta hemen lanen ari diren elkarte eta baserritar desberdinei apoio bat erakusteko, ehun garrantzitsu da udalarentzako ere. Eta ehun hortan gainean nik uste oso giro herrikoia, auzolan giro oso sano bat sortzen dela Gabirin, herriko baserritako produktu pila bat, artisauek, eta giro paregabea igande goiz bat lasai pasau, ostatun eta elkartetan tragotxo bat hartu, mokau batein, eta eguardiako etxea arrimatzeko. Aurtengo uztan beherakada bat egon dela aipatu dute. Gipuzko aldean sagar urtea tokatzen da urten, baina ikusi da beste lekuetan ere errezil barietateak irregular izan dela, ez dela normal etorri, udaberriak eragin dio, eguraldi kaskarrak eta gero ere abuztuan lehorteak ere bai, eta orduan bataz beste oro har esango nezak guztak pixka bat beherakada izan duela. Gertatzen da urtero ez diela guztak ez dela berdinek izaten, iazko guzta nahiko oso ona izan zen. Eta aurten toko zaigu urte udara oso lehorra eta sarrasko ero egin da. Eta horren ondorio izan da guzta asko jestearena. Ez da besteik. Baina guk azoka egingo dugu eta azokai bultzaraban bat zaio eta aurre egin behar dugu. Eta dagoenarekin egingo dugu. Eta nire ustez momentu honetan azokarako bertako herriko partaideak badaude, eta herriko partaidea dauden bitxarten guk aurre egingo dugu. Iaz mai sagarraren erakusketa egin zuten, eta aurten sagardo sagarrarena izango da. Ez urte izan den heinean, arazo gehiago izan ditugu barietate horiek topatzeko hemen herrian, baina hala ere 25 bat barietate topatu ditugu, horiek ere erakutsiko ditugu bestekin batera, eta gero erakusketa osatzeko egongo da halako beste fruitu bereziren bat, emadarien batzuk, eta hemen herrian ekoizten diren beste fruitu bereziren batzuk, guztira 50-60 barietate desberdinak izango dira erakusgai, ikusgai eta hizketagai izango direnak. Esan behar dena da, iez egintzela sagar bariedade erakusketa polit bat egintzan, oso harrera ona izan zuena. Aurten ere berdinarekin jarraituko dugu, aurten bariedade gehiago dauzkagu, eta aldaketatxo bat egin dugu, eta sartu dugulako sagardo sagarra sartu dugulako. Baserri askotan, honetan, sagardo bariedade asko galduta daude, eta lantxo bat egin dugu baserri ezberdinetatik bariedadea jasoz, eta nik uste izango dela ekimen polit bat aurtenean.